azkar, venga, korrika. Azkar. ¿Alguien que esté un poco de responsable? Aquí. ¿Tú mismo? Sí. Vale, pues necesito tu documentación, ¿vale? No la llevo encima. ¿No la lleváis? No. ¿No lleva nadie? Yo. ¿Tú llevas? Sí. Vale, acompáñame un momentico. Gaurkoan, Ikamako kideak Nafarroko Hezkuntza Departamentura etorri gara, gure hezkuntza euskalduna izan behar duela aldarrikatzera. Bertan ginela, foruzaingoa etorri da, gu identifikatu eta kanporatu egin gaitu. Jimenoren hezkuntza sailak, zein Nafarroako gobernuak, zonifikazioa bitarteko gisa, gure herria, Nafarroa, zatitu egiten dute. Hau gure herriaren, hizkuntzaren eta kulturaren kontrako estrategia hutsa da. Ikasleok argi diogu, euskaraz ikastea ez da privilegio bat, gure eskubidea baizik. Ikasle, abenduak 12, Hezkuntza Departamentuan ikusiko dugu elkar, gure hezkuntza euskalduna izan behar dela aldarrikatzeko. Nafarroa bat, ez 3. Gora ikasleon borroka. Kaixo lagun, herri mugimenduaren ahotsa gorenera eramateko egin zaitez bazkide.